San Antonikoa. Ibaizabal ibaiaren bi aldeak batzen dituzten zubi ugari daude. Baina Ibaizabal, bere zabaltasunean, ez da horrela Bizkaiko ibai bakarra. Asko dira Bizkaian dugun ibaiak. Ibai, Oka, Buldroe, Barbadun, Karrantza. Horietan ere, zubiak daude. Bi aldeak elkartuz, pertsonak batzen dituzten zubiak. Asmo horrekin jaio zen Amaiur, zubia izateko asmoarekin, batzeko asmoarekin. Abertzaleak zein ezkertiarrak batzea zen gure asmoa. Eta gaur, arro esan dezakegu asmo hori egin bihurtzen ari garela. Madrilen aurrean herri honen nortasuna aldarrazteko eta herri honen eskubideak eskuratzeko abertzaleon ahots izan, abertzale eta ezkertiarrak bat. Ez da makala izan. Egun hauetan, indar handi zaindu diogu erronka hori. Amaiurren ez dauden nahiko dituzten guztiak, baina nahi dugunok daude. Azken asteotan, argi gelditu zaigu Bizkaian ere badagoela gehiengo sozial abertzale bat, Amaiurren helburu eta aldarrikapenekin bat egiten duena. Badago gehiengo sozial bat, Estatu Espainiarrari, gure herriaren eskubiderik, hitz eta erabakiari zortzaioen errespetua ere, era bateratuan aldarrikatu nahi duena. Eta badagoela ere, merkatuen diktaduraren aurrean, bestelako eredu sozioekonomiko baten alde egiten duen gehiengo bat. Kanpainaren azken txampan sartuak daude honetan, kezkaz aztertzen dugu Eusko Alderdi Jeltzalearen diskurtso eta jarduera. Etxaitzak hartu Amaiur berruen. Harriduraz hartzen dugu jarrera hau izan ere, hauteskundeetan lehiakideen hori etxaitza eta eman dituten PNV eta bere sokako hedabideek. Gaur iritziz, urduritasuna da Eusko Alderdi Jeltzalearen jarrera honen oinarrian dagoena. Azaroaren 20ko emaitzak kezkaz begiratzen dituzte Sabiletxetik. Hobe lukete, Sabiletxekoek inkestei hainbeste erretaratu beharrean, arreta eure oinarrietan kokatzea. Horrela egin ez gero, paiseoa lirateke benetako arerioa ez dela Amaiur. Bizkaiko abertzaleen arerio bakarra, herri honen eskubideen urraketa egunez egun mantentzen duten estatuak baizik. Hori da, herriz herri, herritarren batetik du jaso dugun menstruatia. Egun, esentzia antidemokratikoa den estatu bat du parez pare Euskal Herriak. Izan ere, Estatu Espainiarrak ez ditu ez Euskal Herria ez dagokigun erabakitza eskubidea aitortzen. Gure oraina eta geroa, hainbat alorretan hipotekatzen digun estatu bat dugu parez pare. Arlo politikoan, ekonomikoan, sozialean, ingurugiroari dagokionean. Amaiurrek ordea, etorkizuneko proiektu bat defendatzen du. Autodeterminazio eskubidearen gauzatze zilegi eta demokratikotik ikuspuntu aurreratoi batetik eraikin nahi dugu etorkizuneko Euskal Herria. Gaurtik hasita, justizia sozialaren, paritiditasunaren eta amalurarekiko errespetutik gauzatu behar dugu aldaketa politiko eta soziala. Gure begiak Euskal Herriari begira daude. Madrid ez da gure referentzia, ez da kongresu edo senatuko eserleku beroak. Gure begiak Bizkaiko zubiei begira daude. Bizkaiko ibai eta herriei eta bereziki Bizkaiko eta Euskal Herriko herritarrei begira. Zabaldu den aro berri honetan, Bizkaiak aldaketa politiko eta sozialean gesto papera jokatzen du eta jokatuko du. Bizkaian ere badago aldaketa politiko eta sozialaren aldeko borondatea argia duen gehiengo soziala. Parte aktibo izan nahi duen gehiengo bat. Indar guzti horiek metatuko ditu Amaiurrek azaroaren 20an. Horregatik Amaiurrek deizabalarik nahi dio Bizkaiko herritar horri. Ziglen gainetik, aurre iritzien gainetik. Zabaldu den aro berriari norberaren karpena egiteko eta azaroaren 20an Amaiur boskatzeko. Azaroaren 20an ordea ez da ezer bukatzen. Azaroaren 20an aro berri honetan beste zubi erraldoi eta sendo bat eraikiko dugu. Guztion artean, guztion bat egin da.